Zumarran 278. Orduan, pentsatu gendun, hor nahiko potentzial bagendukala, euskeraren inguruan zerbait eskaintzeko. Hemen daukuzue argazkitxo bat, ikusten duzuen bezala, ia danak emakumeak, hor gizonezko bakarra, eta hau irakaslea. Oin ikusiko dugu zaztasun gehiago. Orduan, zer eskaini? Euskerarekiko lehenengo harremana. Pentsatu genduen, jende hau, etorri berria, eta orduan, holako lehenengo kontaktu bat eskaini behar geniela euskerarekin. Eta hortarako, egin genitun, hainbat aurrelan. Lehenengo, helduen zerrenda lortu genduen, bi udaletako erroldatatik, hoiei gutuna bidali genien, nolabait eskaintza egin genien, eskaintza pertsonalizatua, etxe bakoitzea, gutun bat, eskutitz bat bialdu genduen, eskaintzarekin, gizarte zerbitzutatik telefono deiak egin zian, nolabait, jende honek gizarte zerbitzuekin badaukalako harreman nahiko estua. Herrira hilatzen dianen, kasi lehenengo gauza izaten da eskola eta gizarte zerbitzuak. Orduan, gizarte zerbitzuekin hitz egin genduen, eta prest, eta eak arduratu zian, hori dei horiek egiten. Eta gero, aurre etorkinen gurasoei, bialdi genien eskutitza, baina eskolan bidez. Hor badauku, parentesarten, hor badauku beste talde bat umeena, umei eskaintzen diegu, ja oindala 7-8 urte hasi ginen, errefortzu saioak, eta orduan ume horien gurasoen gana iritsi ginen eskolan bidez. Horiek izan ziren pixkat aurrelanak, eta gero, pixkat programa edo proiektu txiki honen ezaugarriak, hauetxek izango liake. Batetik esan, hainbat herrialdetako jendea daukagula, ikasleak, Marokoarrak, Brasildarrak, Argentinarrak, Portugal, Kuba, Kolombiarrak, Pakistandarrak, pixkat danetik. Bi taldetan, eskaintza izan zen, gure asmoa ez gendekin, nola ateako zan gaia, eta orduan, uste genduen talde bakarra sortuko zala, baina, pixkat sorpresa hartu genduen, eta azkenen bi talde sortu zian. Orduan, banatu genituen goizen, 11 lagun, ordu bete. Eta atxalden, beste 11 lagun, 9 eta 3 laureta. Guztira, ongi etorri honen iraupena izan da 10 ordukoa. Oso 10 ordu, oso gauza laburra, ez da? 3 egunetan, asteazken, eta ostegun, otsailaren 23an eman zitzaion hasiera, eta martxoaren 16an, eta zuzendu nuen, Bersio zaharra, 2000 martxoaren 16an, 3 aste eta egun bat. Irakasle udal euskaltegikoa izan da, eta gero, helburuak, helburu oso xumeak, ez da, agurrak, zenbakiak, norberaren burua aurkeztu, kortesiazko forma batzuk, agindu batzuk, entzun eta esan, pixkat, hoi diaola ezaugarri orokorrak, hauek izan dira. Lortutakoa, ikusten duzu, ni naiz, ni zu Brasilua zara, urretxun bizi naiz, 20 urte ditut, zenbakiak, bat 20 bitartean ikastea, batzuk ikasi dute, beste batzuk 20 gora ere bai, beste batzuk ez, agurrak, kaixo egunon, atxaldeon, egon, eta kortesiazko gauzatxo batzuk. Gero, 10 ordu horiek eginda gero, irakasleak pasatu ziren galde sorta bat, eta enkuesta hortan ikusi zen nahiko valorazio positiboa. Uste dut, bat izan ezik, beste danak
adierazi zuten jarraitzeko gogoa eta asmoa. Sí, muy bien, batek esaten zuen, hola garbi, ez zeukala jarraitzeko asmoik. Aipatu bakarrik, doainik izan zala. Doainik izan da. Doainik izan zala. Eskaintza. Eta, orduan, jarraitzeko asmo hortan, bi aukera zeren. Hau izan da, esan dugu bezala, otsaila eta martxoa, orduan, aukera bat zen, iraila arte hor eten bat egitea. Edo, bestela oain, beste zerbait eskaintzea. Eta dirudienez, irakasleekin eta abar pixka komentatu da, eak ere ikasleak, nahiko prest, oain bertan beste ikastarotxo bat egiteko. Iraila arte uzten balin badezu, igual luze egi, eta no vamos a hacer nada hasta septiembre y tal, da holako komentariok, ez? Eta orduan pentsatu genduen, oain maiatzen, beste saiakera bat egitea. Orduan, oain, lehen ibilizian 22 hoiei egin zaie eskaintza, eta hoietatik, interesa edo apuntatu dira 14. Orduan, 14 hoiekin sortu da talde bakarra, eta justu, oantxe, juntzan hasten hasi zian. Formatua berdin, 10 ordu, eta eduki aldetik, pixkat aldatuko litzake, izango litzake, herriko hainbat toki ezagutu, leku izenak eta, salerosketak egiteko baliabide etxo batzuk, hiztegi pixkat, dendatan nola eskatu, lehengoa alde bate utzi, eta beste bi gai hauek. Lehengoa alde bate utzi ez, aztu itxin zaie, eta berriro dana horarazi, eta bi astetan galtzen dut, baina nintzet hori, lehengoai jarraitu elikatzen ez. Eta, honek beste 3 asteko iraupena izango du, juntzan hasten hasi zen, eta, hil honen, hogeita, ez dakitzegunetan, bukatuko da, eta hor, horrengo dugu etenaldi bat, eta irailari begira, ikusi beharko da, baloratu egin beharko da, oaingo saiakera, nola ikusten duten, bizkat irailako asmo zer duten, eta gure asmoa da, behintzat animoa balin badau, ean aldetik, irailean AIXA programa eskaini. Hor, AIXA programaren nolako ezaugarri batzuk, 60 orduko ikastaroa da, astean 3, 4 edo 6 ordu, AIXA liburuak erabiltzea, finantziazio aldetik ere, badirudi finantziazioa, igual, zuen jakingo duzu hobeto, finantziazio osoa dauka, ez da, AIXak. Orduan asmoa hori da, irailerako, behintzat jendea animatuta balin badao, AIXA programa eskaini. Betire... Aukera 3, 4 edo 6 ordu, zan daiteke AIXA? Aukera horiek daude. AIXak berak baldintzatzen du. Berak baldintzatzen du hori, erritmo hori. Okeres banago materiala ordaindu behar izaten dudalak, hau da, liburuak eskuratzeko eta hori da ordaindu behar dan... Ordaindu behar dan bakarra. Bestela irakasle eta hori finantziatuta datorre abetik, ez da? Kopuru bat ipinitza eta